Kaixo Aran, arratsaldeon. Eixo, arratsaldeon. Bueno, uste dut zuzenean ari gehala ja emititzen, eh? Orduan, pixka itxengo dugu, YouTubea segundu batzuk behandu iristen dela, uste dugu. Eta konfirmatzen dugunean YouTubeen zuzenean gaudela jarraituko dugu. Zemuz, Aran? Oso ondo, Bai, bai. Utziazu nik oporretan... momentu baten behidatzen, ea ondo Vale. ikusten da. Porretan izaro, zer da hoi gutzat. Ja, zer dira oporrak? Capricorniok ba aldaki oporrak zer dien, hoi da nire galdera. Ze gaur Capricornio demoraldiakin gatoz, eta Capricornio, orain zehaztuko dugu beto, baina spoiler txiki bat egin da oso langilea. Gaur egun workaholic edo esango litzateken energia horrekin iten du bat Capricornio, ez? Hortxal gaude, zuzenean ikusten da, Aran? Bai, martxan dago, eh? Emititzen nahi geha? Vale. Bai, bai, bai. Eta zuk badakazu ikustia jendia sartzen den, edo ez den sartzen, edo alakoik. Momentu, Vale. Beira, nik berandu ikusten berandu dut. jogo dihoa, baina... Bai, beranduago dijoa. Bai, zuk Bai, ikusten dezu bai, zaro? mobilan ikusten dut. Vale. Eta hemen ikusiko genuke, badago norbait ez, da? Norbaitek idatziko balu txatian ikusingo Bai, litzateke. bai, txaten aukera daukate Vale. idazteko. Bueno, ba, konfiatu ingo dugu, ala dela, eta jarraitu ingo dugu, ez da? Oso ondo. Erki ba. Bueno, orduan, nun gauden esan aurretik nundik gatozen esan behar omen deuta. Oi, Nundik oi. gatoz, Aran, nundik gatoz. Batuko gea orduan, Sagitario denboralditik gatozela, Hoi da. zaizaro. Eta, bueno, Sagitario, Eskorpiotik gatozen, Sagitario denboraldin ja Eskorpio hortatikan aldaketa bat sumatzezan, ez? Beste irikitasun bat, abundantziako garaioi, gauzak jasotzeko, ideia berri, bizi filosofia berrita irikitzeko, jasotzen jakiteko ere bai, batzutan, edo norbaitetan zoatze baginen oparitxon bat, edo lako gauzaketeko, egia da gabon garai hauetan ere bai, kontsumoak ere bai, inertzia bat edo, ez, ingurun, merkatun eta marketing aldetik ere bai, asko aprobetxatzen zala denboraldi hau, gehiagikeri horietan, eta sagitaritatasun hoie bai, pixkat, estremo edo roskatik pasatze aldea, ez? Orduan hortik geto zen pixkat, ez? Irikitasun batetik, Eskorpio garai sakonago eta barrura behi da, eta hor barru moitzen, garbiketa garaiak eta bestelakoetatik, Sagitarioen ja bestelako energi mota bat zan, eta oain ja Capricornioa. Eta orain ja berriro barrura, bai? Azkenian, bueno, aurreko saio batzutan ja hasi ginen komentatzen, nola zodiakoko zeinuek ere egiten zuten pixka bat joku hori, ez? Ireki, itxi. Ireki, itxi, ez? Orduan zeinu bakoitza bat kanpoa eta ireki balin bada, hurrengoa da barrura eta itxi, ez? Orduan ja ikusi genuen Eskorpio zala barrurako zeinua, uretakoa, Sagitarion kanpora, sua, oparotasuna eta Sagitarioren, hoxe ez, gehiagikeri hoietan erortzeko arrisku hoi, orain badator Capricornio berriro estutu eta barrura sartzeko proposamenarekin, ez? Orduan azken aste edo egunotan gauden, hoxe, lako konsumo, gehiagizko eta despilfarro arrisku hortan, Capricornio badator bere gerrikoarekin, bai, orain ikusiko dugu, gerrikoa zergatik, estutzera, pixka bat dena, venga, eta Capricornioren, austeridade edo, ez, minimizazio edo gutxiagotze energia horiekin. Eta, bueno, la pixka baita gure kanalan izenai, keinu txiki bat niez, Sagitarioen geziak esate genuen azkenen oso kanpoa eta oso abundantzian eta meslari hortan eta laguntzen zigula, eta Capricornio gorri ziteigu,
ez, mundu ameslari hortatikan pixkat bera jetxi eta hankak lurrea ekartzizkigu pixkat, ez? Hori da, orduan Sagitariotik Capricornioko pasaje hori izan daiteke zeruan bezala, ez? Sagitariok gezia zerurantz, ez? Goruntz, zabaltze horretaruntz, zeruan bezala lurrean ere, Capricorniok lurrera jetxiarazten gaitu lako, ezta? Capricornio lau elementuetatik dalako haren, Da lur elementua, hori da. hori da. Lur elementua, kasu honetan izango zen kardinala, ez? Hasierak eta holako martxak ematen dituna, eta barrurakoa dela esan dezu, ez? Batzuk daudela irikitzeko kanporaka eta beste batzuk barruraka, barrurakoa izango genuke, energia femeninoagoa edo yin energia hori izango zen Capricornio. Hori da. Eta kardinala aipatu dezun horretan, kardinalak, zeinu kardinalak dira hasten dutenak, ez? Orduan, eguzkia Capricornion sartu den honetan, zer da hasi dena negua, bai? Orduan, zeinu kardinalek urtaroen hasierak ekartzen dizkigute. Orduan, hola, datu zehatza, noiz sartu garen aurten neguan, igandean, abenduaren 21 izan zen, aurten, eta berriro ere, pedagogia pixka bat eginez, jendeari gogoratzeko urtero ez garela egun berean sartzen neguan, eta urtero ez dela Capricornio egun berean, azten, orduan betiko abisua, ez? Abenduaren 19, 20, 21, 22an jaio zaretenak, hortxe zalantza izan dezakezue, Sagitario zareten, Capricornio zareten, denetarik urtea begiratu beharko litzateke. Ze gerta daiteke, bi pertsona topatzea urte ezberdinetako abenduaren 21ekoak eta batek eguzkia Sagitarion izatea eta besteak eguzkia Capricornion. Eta hau gertatu daiteke, bai, ze askotan igual halako egunkaritan jartzen zuenez, Capricornio abenduaren 22tik aurrera zala, abenduaren 21ekoak Sagitarioak dira, ez, por norma. Beti begiratu behar da urtea. Urtero ez bai da egun berean sartzen, baina aurten 2025ean eguzkia Capricornion abenduaren 21ean sartu zen igandean. Hau ere argituta, Capricornion ezaugarritxo batzuk ja eman ditu, gero aipatuko dugu zertarako dan momentu ona edo olako gauza bat, baino zeiritzen mitologiatikan aipatzeko zerbait daukazu izaro? Bai, Capricornio, zeinu guztiek badute planeta, regente bat esaten duguna, bai, eta Capricornioren planeta Saturno izango litzateke, bale? Eta, lotura mitologiarekin, askotan aipatu dugun bezala, astrologiak lotura handia du mitologiarekin, planetek ere, badakizue, zenbait jainko erromatarren izena dutela, orduan hor aipatzea Saturno dala Kronos deiturikoa baita ere, ez? Orduan, erromatarrek Saturno esan zuten, Kronos Titan greziarraren baliokide bezala, bai? Orduan, mitologiaren arabera, Saturnok bere aita garaitu zuen, bai? Eta Saturnoren aita Urano izango litzateke, ezta? Orduan, Saturnok bere aita garaitu zuen eta unibertsoaren gobernatzaile edo izendatu zen, ezta? Orduan, Kronos jainkoa deitua ere baita ere, eta Kronos badakigu denok, Kronos horretatik datozen hitz guztiak, ezta? Kronometro, kronologia, orduan, Kronos zer da, denboraren jainkoa, ez? El dios del tiempo, Kronos. Orduan, bai Saturnok eta Saturnorekin batera Capricorniok denbora, bai, denbora eta errealitatearen printzipio dira, bai? Capricornio energia bada oso lurra danez, oso hemen eta orain, ezta? Eta Saturno planeta regente bezala, mitologiak ekartzen digun, denboraren jainko horrek, energia guzti honek ekartzen gaitu oso hankak lurrean edukitzera, ez? Capricornio, eta ez gara ari Capricornio pertsona, ez? Ze Capricornio pertsonak, eguzkia Capricornion dutenak, baita ere, beste zenbait planeta pertsonal Capricornion dituztenak, edo ilargia Capricornion, edo ascendente Capricornion, bai? Edo oso Saturno karta natalean potente bat, edo
karta nataleko etxeei buruz ari bagara, 10. etxea, litzateke Capricornioren analogoa, orduan 10. etxean planeta asko dituen pertsona bat ere oso Capricornio dela esan dezakegu, ez? Orduan, bueno, Capricornio energia orokorrean da, hoxe, hankak lurren, errealitate printzipioa, hemen eta orain, pixkat obedientzia hori, ez? Horrelako, el deber ser y el deber hacer esaten den hori, ez? Orduan oso regioa, oso zorrotza, ez? Capricorniorekin lotzen diren zenbait, ezaugarri edo, topikoak, hotzak, hori ez, oso kalkulatzaileak, beti lanean, beti esfortzoan, eta beti ez horrela ikusi izan dira Capricornioak. Baina, beharrezkoa baita ere ez, energia hau azkenean Capricornio energia laguntzen digulako planifikatzen, helburu bat jartzen, helburu horretara iristeko ekintza txikiak, eta pixka bat Capricornioren simboloa hauntza ere badenez, hauntza hori pixkanaka mendi gailurrera iristen denaren simbolo hori, ez? Capricornio energiak perseverantziz, konstantziaz, pazientziaz, benga, azkenean lortzen ditu, bere helburu ambizioso horiek, ez? Lorpen horiek eta hori da. Hori da. Eta nik burutzen dut, ez? Etengabe hortzaude zure lortu nahi dezun hortan, ardura batekin, gauzak nola antolaketa batekin, helburu horien bila, ez, esan dezuna, konstantzia horrekin eta ideia oso argiekin lortze horta, ez da, langile. Eta estrategia handiarekin ere, ez, eta azkenean helburu potoloiek, ez, edo helmugak, ez, meta esaten dana, Capricornio energia horrentzat oso garrantzitsua dalako lorpenaren ondorengo arrakasta, eta arrakasta horrek baten duen reputazioa, edo estatus hori, edo jendaurrean, edo munduari, hau lortu dut, ez, da pixka bat, ez, Capricornioren zera goren hori, ez. Eta izaro, aipatu dugu, bai dela energia bat, edo zeinu bat pixka barura behidakoa, baina 10. etxe hori bai eraberen da munduari eskaintzeko daukaguna, ez? Guk lanbide bidez, edo bokazio bidez, edo egiten dugun horrekin, zer daukagun eskaintzeko orduan. Energia aldetik bai da igual, barrua behidako zerbait, ze helburu, ze lorpen, ze plangintza lana pertsonala igual da, baina gero hoi bai da zerbait, 10. etxe horrek adierazten digu eraberen, zer daukagun eskaintzeko munduari, ez? Nola baita esatik? Azkenean, karta natalean 10. etxearen hasiera horri, kuspide horri, medio cielo edo zeru goia esate zaio, ez? Orduan bada gutako bakoitzaren karta natalaren punturik gorenena, ez? Hau izango litzateke, zeru bobedaren punturik altuena, ez? Orduan pixkat, hortxe zein da gure misioa, edo, ez? 10. etxean daukagun energia horrek adierazten digu, pixkat, munduarekin zer partekatzera etorri zara, ez? Orduan horri buruz ere hitz egiten digu, ez? Orduan misio hori edo proposito hori edo ez pixka bat potentzial goren hori edo ez denak punto algidoenera, ez? Hori da Capricornio, ez? Azkenean mendi punta hori, ez? Mendi gailur hori izango litzateke, ez? Bai. Oso ondo. Poliki sartuko gara striptease atalean gure kartan Capricornio, Saturno, 10. etxe hauek pixkat behidatzean, ez uzukasi igual izaro, hasiko naiz nik ezagun zaizu eta zuri energia hau. Haze remeio.
Sagitario atalean eta Capricornio atalean nik nire striptizak egingo ditut eta ja hortik aurrean nik ez dut edukiko zer kendua, zen ere karta Sagitario Capricornion bukatzen da, ja gutxi gehiago daukat hortik aurrea. Oso Sagitario Capricornio naiz orduan lehenengo protagonismo hau hartuko dut, baina hurrengo denboraldietan, ba igual arantzu jungo zera striptiz gehiago egiten. Bueno, a ber, eguzkia Capricornion dut, orduan, ja, bum, ez? Nire plato fuertea hor dago, ez? Eguzkia daukan nik Capricornion, bueno, urtarrilaren 6an jaio nintzalako. Gerora jakin du nik astrologoen eguna zela, urtarrilaren 6an, pentsa. Eta, baixe, eguzkia dauka Capricornion, orduan, aipatu dugun guzti hori dena, nire identidadean txertatuta daukat, ez? Eguzkiaz gain Venus ere dakat Capricornian. Bai, orduan, bueno, Venusek hitz egiten digu, ez, zer gustatzen zaiz, zerrekin disfrutatzen dut, zer baloratzen dut, zer estimatzen dut, nola da nire harremantzeko modua, orduan, venga, razio doble Capricornio, ez, azkenean eguzkia eta Venus biak Capricornian. Eta gero, esan beharrakat, Capricornioren regente Saturno hori, nahiko leku potentean daukadala, 12. etxea ukitzen didalako baita ere, ez? Orduan Saturno horre ukitzeak, ematen dit, ala benga, eta mundu guztiaren Saturnoak, eta mundu guztiarentzat Saturno. Eta hori gutxi ez balitz, ilargia ere ukitzen dit, niri Saturnok, orduan. Nik beti esaten dut, eta etxean ere oso Saturnotarra gea. Nire seme alabek ere Capricornio eta Saturno asko daukatu, orduan ni beti brometan esaten dut, etxean maila jartzerakoan plater bat jartzen diogula Saturno hori, hortxe dakagu, etxean sartuta, ez, orduan. Bueno, zentzu hortan... Egun hauetan olentzero igaztata ardo utzi berren Saturno ire horitziko dira. Ni Saturno beneratze dugu, azerre meio, egia da baita ere, Saturnok, astrologia tradizionaletik badu fama el maléfico, esate zitzaion, ez? Orduan, orokorrean Saturno badu nahiko fama txarra, energia hau, ez? Hankak lurren jartzea, eta autoridade figura hori, eta limiteak, eta norm, eta estruktura, jende askori zaio gehiagi gustatzen. Orduan Saturno beti, Gustatzen dana batzutan, ez? Jende asko igual figura horiek eta esan duguna, ez? Azkenen daukan Saturno oneraztuna, horrek azkenen limite horiek ez esaten jakin, gauza moztu estruktura jarri, ordena bizitzan, ez, estruktura horren barron orduan batzutan. Bai, hori ongi bizi dugunak bagaude, ez zaigu besteik tokatu, baina beste pertsona batzu, hau ez dute gustuko, ez, orduan Saturno beti, bastante aguafiestas moduko bat da, askorentzat, ez guztientzat, eta batez ere bizitzako zenbait epokatan, ez, nerabezaroan adibidez, ez, nerabezaroan, gehienak Saturnokin nahiko peleatuak ibiltzea, ez ditugulako limiteak maite, eta baina, hortxe funtzio beharrezkoa, ez, eta politia da, zuk aipatu dezuna, ez, Saturno planetak berez badu eraztuna, orduan, bada pixka bat, hori, eraztun hori, edo gerriko hori, edo limite hori, ez, eta gero baita ere, Saturno da begibistara ikus daitekeen azken planeta. Saturno ikusi egiten da, begibista. Saturnotik haratago behar dugu teknologia, ez? Orduan, hor ere, Saturno pixka bat limitea markatzen du, ez? Noraino, Saturnotik aurrera, planeta transpersonalak azten dira, orduan hor ere, simbolismo hori ematen dira, ez? Pixka bat limite edo... Saturno ere da pixka bat zensura, Saturno ere bada pixka bat zorroztasuna, epaitzea, autoridade, figura zorrotz horiek ere, ez? Orduan, hortxe. Bere alde onuragarriak, eta alde, azkenean Saturno badalako, autoridade zorrotza, epaileak, araudiak, oso konbentzionalismoetan, eta arau zaharretan gelditze hori, ez? Saturno
gatik balitz, ez litzateke hemen egongo zerarik, ez? Aurrera pausoak edo progresorik ez litzake egongo, ez? Ez, innovazio zea horiek, ez? Ez? Jatuko litzateke oso patroi zaharretan edo, ez? Oso ideia zaharretan tarteka bentzat. Bai, azkenean planeta guztiek bezala behar dute ere bai, bere horretatik aterako dituen norbait, ez? Eta Saturno, bere funtzioa hori da, orduan struktura, limiteak, markoa, hori da bere lana. Innovazioa beste batzuen lana da, hori Saturno hori ez zaio tokatzen. Horrengo denboraldian ikusiko dugu abastenen artean. Hori da, horrengo denboraldian ikusiko dugu. Ze personaje, ze planeta datorren Saturno hori pixka xaxatzea, ez da. Azkenean, denetatik behar du pixkat, eta denoi pixkat oreka baten egon, limiteak beharrezkoa dira, strukturak beharrezkoa dira, baina horrek ez du esan nahi, flexibilitate puntua, edo Capricornio asko, zure kasu bezala ez, aizinela izaro, zuke igual, zautze zaitutelako ni, baina ikasi behar izan dezu ere bai pixkat ez, malgutasun horiek eta oso sakon daukezuenak, asko ikostatzen zaien struktura behar izaten, beste askok energia hau daukatena Capricornio asko eta oso strukturatuak dienak igual gehiegi kerieta ere bai jo dezakete, eta orduan malgutasun pixkate bai ez, hola tarteka masajitxo batzu gorputzenak behar dute. Bai, hori da, azkenean zodiakoko zeinu guztiek eta planeta guztiek badute bere disfuntzionaltasuna gutxiagogatik edo gehiegikeriagatik, ez? Orduan, Saturno eta Capricornioren gutxi, izango litzateke realitatearekin konexio falta hori, hankak lurrean jartzearen, ez? Falta hori, limite eza, arauak ez onartzea, gehiegizko desobedientzia batian, hori izango litzateke faltagatik, ez? Baina bestalde ere, roskaz pasata Capricornio bat edo oso Saturno bat, eta nik onartzet urte askotan egon naizela oso Capricornio horretan, bihurtu gaitezke oso kuadratuak, oso planifikatzaileak, oso hotzak, hau horrela da, oso inflexibleak, oso zurrunak, hoxe ez, gehiegizko. Eta gero, aipatu duzun, masajetxoak edo horretatikan, Capricornioren eta Saturnoren roskaz pasatze horrek ekarri izan ditulako osasunarekin erlazionatuta badu zerikusia gure zurdurarekin, ez? Azkenean struktura da Capricornio eta Saturno, orduan gure gorputzeko struktura ez zurdura guztia da, eta baita ere limiteak jartzen dituenez, gure gorputzeko limitea azala da, ez? Orduan Capricornio Saturno orekan ez izateak jende askori ekartzen dio artikulazio eta hezur historia asko, eta gero azaleko historia asko baita ere. Eta oinak bai askotan ez dira struktura horren oinarri hori ematen diguna, oinetako gauza asko, askotan azaletikan, edo bestelako gauzak ez, hankak bai dira struktura horren oinarri sendo zea hori ematen diguenak ez, beratik hasita. Eta hor, esan ez duna bazkenen ez, artikulazio guzti horiek, zer esan lotura estu da izate dute. Bai, alaxe izaten da, bai. Eta zure striptiza? Nirea, gaur goz gutxi esango ditut. Bestela hemen denaia karta buruzak, igual jendek eta... Capricornioren modositate eta austeridade puntuan sartuta zaude. Aipatu nahi dut, daukatela Capricornio beha nun dauketen esan baino, esangot Saturno nun dauketen. Dauket Pistisen eta 9. etxe hortan, eta pixka, hain naizen struktura eta bizi filosofia honi lotuta, bai Saturno horrek eman dit, azkenen Saturno esan dudala ez, oso ardura, langile, struktura, baino baita hortan estatus hoi edo maixu izate hoi ez, eszelentzioi lortze hortan ez. Orduan piztiz, energia bat gehiago kreatibitateakin, espiritualtasunakin, barrua behiratzeakin, musika ez, bestelako gauzakin,
lotutakoa dana, bai Saturno horrek, Saturno daun lekun egon da ere gai horietan eszelentzia horta ematen dizu. Orduan, nire barne mundua, nahi entzutea, observatzea, intuizio hortan, olako lanketa botan ebai, ez, bai astrologiakin, edo bestelako gauzekin ebai, antzerki munduan, orduan, ematen ditena da pixkanaka, hortan oso fina izatea, edo ikuste ditut tarteka nola, ni joan hor, eszelentzia hori lortzea aldea, ez? Eta behatzigarren etxe hortan ebai, izango zen pixkat nire bizi filosofiakin asko lotzen dut, ez? Zer nahi dut niretzat, zer da, ze balio ematen diet gauzai, zer nahi dut, lanean, etxen, lagun artean, afizioetan, orduan, hoi edenak lortzeko bide horietan elkartuz, helburu oso garbik eukitze hortan, lorpen horietako pausoak ike hortan, ez, proiektu hori lortzeko zehaietan, oso fin indar polita ematen dit. Eta aipamen bezala hola ez, mundu eskintzeko dauketen hortan, 10. etxai da, azken pintzela bezala, esango bakarrik, Aries dauketela 10. etxeko kuspiden, orduan, kontsultatan ebai ez, gertuatzen zaiten jendeen ingurun, askota notatzen dut, jendei falta zaion ariestasun edo poxpolorren txispa hori pizten dutela, ez? Orduan, nola ingo dugu edo behar dituzten gauzak harta irakurketatan edo bestelakoetan da, pixka xaxatu ikutu eta motorroiek arrankatu eta gero eta antolaketa hortan ebai, ere eguzkia Birgo hortan, behar duenak hortikan, planifikazio hortan, baina, pixkat, hoxe aipatuko dut. Bai, eta esan dezun honekin ere, ikusten ari den jende guztiari aipatzea, batek esan dezakela, nik Capricornion ez dute zer, ez? Izan daiteke, baina energia hau beti agertzen da leku batetik edo bestetik, ez? Orduan ez da bakarrik Capricornion zer dudan edo zer ez dudan. Capricornion zer eukitzak evidentemente, Capricornio energia emango digu, baina gero denok dugu Saturno kartan, ez? Orduan arantzuk aizaldu duzun bezala, zure Saturno nun dagoen, ez? Orduan Capricorniotasuna Saturnoren bidez, ez? Eramaten da aurrea, orduan, ikuslei animatzea, begiratzea beraien kartetan, Saturno nun dagoen, ez? Eta azkenean eszelentzi hori, ez, Capricornioren eszelentzi hori Saturnok bilatzen duela dagoen lekuan, ez? Orduan, hartu dezakezu zuen karta eta begiratu Saturno nun dagoen, ze zeinutan eta ze etxetan. Eta etxe horrek adierazten digun bizitzako tema horretan, gai horretan, eskatuko dizue bizitzak eszelentzi bat, ez? Orduan, eszelentzia lortze hori hasieran komplikatu aiten da, zaila da, Saturno dagoen leku hori kosta aiten da, baina, arantzuk esan dezun bezala, gero denborarekin, maisu, maistra bihurtzen gara arlo horietan, ez? Orduan, bariketa politia da, ez? Behiratzea zuek nun daukazuen Saturno, etxe eta zeinu horretan, eta ezaugarri horietan, gai horietan, beti alako zailtasun bat bezala, baino badala ikasketa bat eta denboraren poderioz arlo horietan eszelentzia lortuko dezuela. Hori alde batetik eta bestea zer dugun, 10. etxe horretan. Denok dugu 10. etxe bat kartan, eta denok dugu 10. etxe bat, naiz eta planetak ez izan, ala bai, zeinu bat. Orduan 10. etxean ditugu planetek ere, arlo hori, ez, landuko dute, beraz, Capricorniotasun punto bat emango digute, eta daukagun zeinuak ere hori ze modutara edo egiten dugun, ez, adieraziko luketen. Nik adibidez, hortxe dakat, zeru goian, erdin pak, Jupiter, hortxe, Jupiter, bere jakinduria zabalduz, eta Geminisen daukat, eta Geminisen da, hitzaren bidez, ez, orduan hemen txoten naiz beti, isildu ezinik, dakidan guztia kontatu beharrean, baina, hau da, nire misioa, hau egitea, tokatu zaitu orduan urtik, ez. Batzutan, nire kasuna ez Saturnoi piztixen eukita ez, nahiko hasiera baten zailtasun hori ez. Piztiz igual energia
limite gabea, edo gehiago sentitze aldetikan, eta gauza nola, etorriko hau, sentitzen denan arabera, ez planifikatu gabe, ez, edo apor batzuk edo, pues, jungo beha, ez, eta Saturnok behar du estruktura batekin, jakinda nola, ez, baino, naiz eta hasiera baten energia nahiko desberdinak euki ditzazkegun, batzuk igual ezagunagoa dira, beste lur elementu baten baldin badaukagu Saturno ere bai, edo antzekoetan, eta ez bada antzekoa ere, da hola ez, nola bilatu horri ez, hemen adibide etxo bat, astrologia gaietan ere bai, pixka sakontzea, nire kasu noi pizti Saturno horrekin ere bai izango zen, eta hor, gauza gehiago egon daitezke, eta aipatu deu transpertsonala, baina Saturno izango zen planeta sozial bat. Eta horrek bai, bazkenen gizarte hasiera baten ez, etxeko estruktura jasotzen deu. Gauza nola dian, nola ez dian, ez, limite horiek, kanpotik igual jasotzen diteu. Gero batzuan iruditzen zaigu, etxeko zea hortatikan, ez, adeinan aurrera etxeko zirkulo itxi hortatikan pixkat gizarteanak jasotzen diteu. Batzutan uste dugu gureak ere ikitzen nahi gehala, batzutan igual gizarteak ere nolabait inkulkatuak izaten dira, ez? Hor, zenbat zein ziklo dira, izaro, zenbat urtetakoak izaten dira gure Saturno integratu eta gure estruktura propioa posible deun arte sortu, ez? Batzutan ezin diteu zikloak ez da aurreatu, esperientzia behar dugu, bizipen batzu beharrezko dira, ez? Hala da, ez, azkenean bizitzaren erritmoetara goaz. Saturno azkenean da heldutasuna, ez, pixka bat. Orduan, heldutasunera noiz iristen garen, Saturnok buelta bat ematen digunean, ez? Gu jaio ginen momentutik, planetek jarraitzen dute beraien ibilbidea, eta, denok oso ondo dakigu edo ulertzen dugu, eguzkiak urte beten, buelta bat ematen dugula, eta hori da gure urte betetze eguna, ez? Eta buelta bat ematen duen aldiro, urte bat, 2-3 urte ditugu, bale. Saturno askoz mantsoagoa da, eta Saturnok lehenengo itzuli bat ematen 29 urte behar ditu, bai? Orduan, Saturnoren funtzio hori, dala estruktura bat eman bizitzan, hori, gure lehenengo urteetan, gurasoek, familiak, gizartek, ematen digu, baina 29 urtekin, Saturnoren itzulera, ez? Horri esate zaio, el retorno Saturnoren itzulera hau, 29 urteren bueltan, daukan, 29 urte dituzten, gazte heldu guztiek, guantxe, Saturnoren itzulera hori bizitzen ariko dira, ez? Orduan, bada momentu potente bat bizitzan, ez? Arantzu gaina duela gutxi bizitu zenun, eta hau presentea gukiko duzu. 29 urterekin, behar bada bezakit gure amek edo amonek esaten zuten, por fin ha sentado la cabeza esaten den hartan, ez? 29 urte horietan, ez? Gutxi gora bera denok adin hortan, gurasoen etxetik kanpoa jutegea, batzu guraso izan ginen, pixka bat 29 urtenen buelta hortan, azten delako venga, tori. Bizitzak esatizu, venga, eta orain, aginte makila zuretzat, ez? Orduan, errelebo hori nola hartzen den edo horren arabera, bigarren itzulera batean hasten gea, eta bigarren itzulera horretan, beste 29 urte, 58, 60 urteren bueltan dabiltzanak Saturnoren bigarren itzulera bizitzen nahiko dira, ez? Orduan, hortxe, badia, bizitzako zikloak gure bizitzaren aginte makila edo gure ardura, ez? Gure bizitzaren arduradunak edo erantzulea gu garela, ez? Pixka bat horri buruz hitz egiten digu Saturnok, ez? Orduan, hor bai gertatzen dira gauza interesgarriak adin horietan. Oso ondo izara, gaur informazio asko ematen ari azkenen, baina, Eta informazioz hitz egiten eta gertakaritaz, denboraldi hontan, Capricornio denboraldi hontan, aipatuko itxeu bi gertakari nagusi, ez da izaro, ilargi betea eta ilargi berria. Bai, ilargi berria Capricornion eta ilargi betea Capricornion. Eta bantxa harrapatu nauzu,
jokoz kanpo, osea, segundotxo bat emango jazu txuleta bila jungo naizela, eta hori... Ilargi betea urtarriak 3 uste dala izan. Apuntatuta dagazu, primeran. Okerrezpanao, nahi batzu hartu eta ilargi berria urtarriak 18, baino nahi batzu konfirmatu, Vale, segundu bat. Bai. Hemen Capricornioren eszelentzitik ondo inberdeu, eta dato zehatza. Alaxe, urtarriaren 3an, ilargi bete aukiko dugu, baina ilargi betea ez da Capricornion. Capricornio denboraldiko ilargi betea kanzerren da beti, bai? Eguzkia Capricornion dagoenean, ilargi betea kanzerren. Orduan, urtarriaren 3an ilargi betea izango dugu. Eta urtarriaren 18an, hor bai, ilargi berria Capricornion hortxe eguzkia, eta ilargia elkartuko dielako bila Capricornion. Hori da. Bueno, ilargi betea bakizu, 6 hilabete atzea behirako guzta jasotzeko garaia izaten dela, orduan 6 hilabete atzea, gutxi gora bera noizan, bakizu. Ekaina bukaeran, San Juanen buelta dortan, okerrez banao, ekaineko 25, 26, olakon bat izan zen ilargi berria. Bueno, hor Capricorniokin zer ikusi daukaten gai hauek ez esan deuna helburuak edo bestelako limiteak estrukturan ingurun zerbait moitu bali mazan, edo intentzion bat eman bagenun, edo aldaketan bat, edo zerbait azitxo bat jarri bali magenun, gai tematikan bat bali mazeon hor bueltan, aprobetxatzea daukegu hain, ze gertatuan horrekin, fruituak eman ditu, antolaketa estruktura hori bete dan, ez dan, baina momentua izango zen, normalen gai horiek gai horien emaitza bat ikusteko, aztetero? Hori da. Eta bestalde, ilargi berria Capricornion ematen digu aukera, eta ez ilargi berria bakarrik, Capricornio denboraldi guzti hontan energia oso potente eukiko dugu Capricornio gauzak egin ahal izateko, ez? Eta aurtengo Capricornio denboraldia oso potente Capricornio datorrez, alde batetik, esan dugun bezala, eguzkia Capricornio sartu zen igandean, baino, ordurako genuen Marte Capricornio sartuta. Eta hau ez da oso ohikoa, ze Marteren erritmoa mantsoagoa da, eta Marte Capricorniora iristen da 2 urtez behin, bai? Orduan, Marte Capricornion, eguzkia sartu zaigu Capricornion, Venus sartuko da berehala ere Capricornion, eta Merkurio ere Capricornion sartuko zaigu, orduan hortxe eukiko dugu, laukote bat, Capricornio energia horretan honek ekartzen duena da, eta oso eskura eta aprobetxagarri, data hauetan normalean jendea egiten ari dena, edo pixkat aurrerago, eta da hurrengo urterako helburuak eta planifikazioa, ez? Orduan, aurten, inoiz baino energia handiagoakin datorra. Orduan, zertarako aprobetxatu, gomendio horien artean, argi, zuen planak, helburuak, ze lorpen ditu zuten, planifikatu, ondo estrukturatu, eta zera bat, sortzeko, izugarrizko energia dator hurrengo egunetan. Ja hasita dago, baina hurrengo egunetan asko, hurrengo 15 proiektu berriak edo asmo berrien inguruko oikan gintzatzen bada aurrera eramane, baina strukturatu, inbardian zakit. Papeleo gaiak, esan, idatzi, lurrea jetxi esan nahi dut. Ideia hori denak edo proposamen proiektu berriak bai, pixkat lurremanetikan eta esatezut urte berriako asmo berri hori bai, lurreman ez da idatzi berri, baina ekiten hasia, ez? Aterrizatu, asko aterrizatzeko garaia, eta baita ere pixka bat, murriztu eta austeridade puntu baten sartzekoa. Eta ez dakit arantzu haizean nabaritzen, baina ni bai hain naiz, oso Capricornio naiz, orduan nahi autortzen zait, dezinez, nire senda naturalian sartzen naiz, baina bai konturatzen nahi naizena da, eta,
datak dienak eta oraindik Sagitario arrasto batzuk baitugu, ze oraindik Venus eta Merkurio Sagitarion daude, baina jendea ez auto dabilen Sagitariotasunean gehiagizko roskaz pasatzen eta da, como, venga, jasotzera, jaso, bai? Hau txikiei jostalio guztikate ondoren, venga, jasotzera, jasotze hortan hasita gaudeia, eta hor ikusten deni jende asko pasata, bai? Bai, eta gaina, bueno, bihar abenduak 24 edukiko dugun, justu aspektu bat bada Venus kuadratura ingo dula Neptunokin, orduan Venus eta Neptuno, Sagitarion eta Piztisen, bakizu, eta esto de la casa por la ventana. Lehen esan detena ez, nik Piztisen, hoxe, limitetzea horiek galtzen dira. Bai, orduan bihar zeruan juntatuko da Sagitario energia asko, Piztis energia asko, Sagitario da benga, Piztis ez du limiterik, orduan bihar eta gaina bitu segundan, badago arriskua, gehiagikeri batzutan erortzeko. Orduan gehiagikeri horiek, bueno, konsumo aldetik eta, bueno, hortxe. Norbera ikusi da. Pari, jana, edari, ez denetik azkenen. Bai, eta gero ere, gure harremanak eta edaten badugu eta gauza horiek, nun eror gaitezken, eta bueno, hor Capricornioren limiteak jartzen hasteak komeni bihartik aurrera, baina, bueno, hortxe guk jendeari aipatzen diogu, gero norberak egin dezala. Nik egia nire ingurun izaro, ja azken egunetan, bueno, enterke gualdia eta nire olagoen gaixo ez, baina, bueno, eskatzen zitela gorputzakola deskantxo moduko bat, eta gira etxealetik gehiota ibili naizela, kanpoaldea gehi da, egon naizen jendeakin ez dut sumatu gendikan, ez? Sagitario da biltzanik gehiegi, baina ni bai asko notatu de sentitu edia Capricornioko hoxe benga berritze jarri, Sagitarioan pixka gehiago kostatzeten ez Eskorpio energia handia dakar eta hor pixka dateatzea, baina oin Capricornio bai proiektu berria, martxa hartu benga, helburuak hau bestea hor. Bai, nik klak zeituan egiten dut, ni ohituta nago, Sagitario, Capricornio dantza hortan, eta klak hortara eta ja, venga, barrura, ja, txikiago, austeroago, eta oso azela, kaletik, kanpoko erritmo frenetiko hori niri ja, ja sobran dakat. Eta baina, klaro, ulertzete bai, jendeak, bueno, poliki egiten dula, ez? Hor, zertaz balia gaitezke edo ze erabiliezak egozukaran olio esentzialak eta lantzen dituzula, energia horretara erresago sartzeko, zer lagunduko liguke? Capricornio bai, lur elementu bat izan da, lurran inguruko olio esentzial guztik, oso egokiak ez, pixka gaina jisten, limite zehazten, kopai oso egokia izan daiteke, kopai hau adibidez olio simple bat izango zen, ez da sinergia bat, olio simple bat izango litzake, eta honek lur hartzeaz gain, lupa efektu handia egiten du, orduan labanda batekin badegu baita nahaztu, gauetako ere bai ez, lasaigarria, baina baita lurroi eta amplifikatu egiten digu. Eta lurreko ekin jarraituz, beti berre bai asko gustatzen zaiten beste bat, ezakit ondo ikusten dira. Bai, ondo ikusten da. Hau ja, rolon formatun daukat prest, zuzenen emateko. Eta honek, adibidez, laneako eta hola, esaten dezuna, ez? Helburuak beharretenen struktura bat eta jarri, asko erabiltzen de batez ere beti ber, eta bildurrak eta holako zentzate oso ondo juten da, plangintza ekonomikoa bat beste edo helburuena eta holakotako lurra asko ematen dit, eta batzutan, ez? Jator baliman hau ere, geisten laguntzen dit. Lurrea jetxi, ez? Azkenen zuaitzak dien edo zein, ez? Olio esentzial, zuaitzak, kopai okerrez banago, Brasilgo zuaitz bat da, beti berrere zuaitza bat, hor, igual, zedroa ere izan ziteken, ez? Igual, jende entzat ezagunagoa edo izan daitekena, edo zein zuaitz
tik egindako olio esentzialek beti lurrera, ez? Lurrera jetxeraziko gaitu eta hortxe enraizatu, sustraitu eta momentuak eskatzen duen energia sendo eta estable hori, ez? Emango liguke. Eta gero, azkenen lurreko hauek bestelako lur elementuetako ere baliogarrik izan daitezke, baina igual Capricornio denboraldi hontako beste bi proposamentxo, pixka aipatu dugun lorpen, helburu, estruktura, limite horiekin, bat izango zen Magnify Your Purpose, pixka da zure proposamen, helburu, proiektu hori beste energia horraldeko hori emateko, ez? Pixka barruaoko nahi dituzun helburu horietan eta gauza horietan. Eta helburutako bat izan daiteke zet esaten ikastea, edo limite horiek hartzea, autozaintza hortatikan, edo dena delako hortatikan, askotan ematen du izan behar dula, ez, kanpoko lorpen horietan, baina batzutan lorpenak ere izan daitezke, nire buru entzutea, nire beharrak entzutea, limiteak ikastea edo aldrebos edo bestea entzutea, bai batzutan, ez, dena delakoa. Eta hau izugarri gustatzen, honek vibrazio handia dauka, gaina hau opari bat izan zen, oparitu intziaten nahi, highest potential izena du. Bai, jolin, super Capricornio da bai. Bai, orduan da ez, esan dugun 10. etxoi punta hoi eta helburu horiek estatus hoi eta lorpen horietan, energia oso potentea eta oso zure potentzialik handiena, ez? Bai, bueno. Nire lehenengotako olioa izan zen ni olio mundun, ni hasi aurretik nire aizpagia demoratxoa daze bilkin, gaina izarozukin, ez gero jakin nula gainea. Eta hau ere oparitako bat izan zen netzako eta oindik badago, gaina hauek asko irauten dute eta... Asko irauten dute, baina nik onartu beharra dakan nire super Capricorniotasunetik nik dagoneko highest potential poto bat ustuta duda. Nik gutxi geratzen zaite, baina oindik hortxe hauket. Asko erabili izan duden nik, bai. Orduan, hoxe ez, olio esentzialekin ebai pixka bat jakitea ze energia ditugun eta zeintzuk ez, eta zeintzuk gomeni zaizkigun eta zeintzuk ez, adibidez, ni bezala lurra asko daukagun pertsonei, nik ez dut, batzutan, behar izatet, evidentemente, baina beti beharko pai, olako lurrak ematen baizkio nire buruari, estanko. Gehiagik, nik behar ditut, igual beste batzuk ez, eta highest potential eta Magnify Your Purpose hauek ondotortu zaizkit. En cambio, lurra gutxi, edo oso Capricornio gutxi, edo Saturno oso, humil dagoen karta baten, igual, bada jendea kostaiten zaiona, ez? Hankan lurren jartze hori, haientzat, bai. Orduan, ze importantea den jakitea ere, ez? Olio esentzialak nola erabili, ze energientzako batzuk, ze energientzako beste batzuk, eta igual jaran, aprobetxatzen dugu komentatzeko gure urrengo tailerra, ze badaukagu data, itxita daukagu, orduan, olio esentziala nola erabili zertarako zer eta batez ere, olio esentzialek funtzio asko betetze dituzte, baina aranek eta nik asko astrologiarekin lotzen dugu, ez? Horren gure kartanen arabera, ze olio hobeto eta honetarako tailer polit bat egitea prestatzen, izango dana, urtarrilaren 16an, bale. Orduan, interesatu bali mazadete, apuntatu jazuen agendetan, urtarrilaren 16 ostirala da, okerrezpan hau. Bai, arratsalde horretarako daukagu programatua, zehaztuko genizueke, ordua, lekua eta hori dena, gure... Baina batzuk apuntatuta daude, orduan, plaza mugatuak izango ja, eta interesatzen zu, doain izangoa, baina izen ematea beharrezkoa. Bai, orduan, jasoko duzu informazio gehiago gure Instagram perfiletik eta jungo gehateatzen, baina hau ikusitakoan interes berezia balin badaukazute, badakizute ikusten izaten guzti, badakizute aranekin eta nerekin nola jarri harremanetan gure Instagrameko perfiletan, edo inkluso gure zenbakia dituzu. Eruan bezala lurrean ere perfilen bertan aldituzue, ez pribatu bat izadatzi, zuek
eroson ikusten dezuela. Eta hau esan da, izaro, beste gomendiotxo batzuk pasako itxeu, edo zergi liburu, pelikulan bat edo bakuzun Pentsa, gomendatzeko. jo, ez naiz jarri ni behitu, Agian naiz ni azken egunetan hain beste Sagitario historia batzutan sartuta. Ez naiz jarri ezertan pentsatzen, zuri okurritzen zaizu baten bat, aran? Nahi okurritzen liburutxo bat, eta agia da, bueno, gaia igual sakonagoa da, baina bai iruditzen zait azkenen helburu bat daukala pertsona edo protagonista horrek, eta azkenen zein da, piko ipala ez, egunero jarraituz eta bere helburu hori oso garbi eukita lanean etxigabe jarraitzen du hori eta gero bere helburu batzuk lortuta ere estruktura hori lortzeko egunerokotasunean ematen dituen jarraibide batzuk eta hola, eta oso ondo lotu jate Capricornio denboraldi honekin ez, liburuko puntu batzuk, eta izenburua da El monje que vendió su Ferrari. Ah, bale, beira, askotan entzun dut, baina ez dut irakurri. Osake, Baita, oso liburu politia eritu zitzaiten, gaina hola, bueno, buelta bat eman ediezunen, edo irakurri eta berze guitzeizun, ez askotan, nik zen nahi lortu ze, gauzazketa azkenean gero honek basetan zuen, ez? Egunero, hau eta eginez lortzen zitula, ez? Askotan, egun baten itxen dugu algoz bat, eta gero hurrengo gunen ez, eta honek disiplina hori ere bai, ez? Pero Capricornio demoraldikoa da, ez? Beira, apuntatuko eta ea oporra hauetan, bai, ez, nahi okurritzen zait, serieak hola repasatzen, askotan, badaude seriak, erreginei buruz, ez, Reina Isabel II, eta ez, horrelakoak, eta segurazki oso, egongo dira seriak, ez, beraien bizitzetan oinarrituak eta oso Capricornio iruditzen zaizkit, ez, Capricornio bada energia como muy regio, ez, eta Capricornio badia, hori, eliza, eta monarkia, eta holako gauza guztik, ez. Orduan, bueno, pixka bat, ikusteko ere ulertzeko batzutan gehiegizko Capricorniotasun hori ez, noraino eraman den, eta beste batzutan, segun eta ze papel, perfil, funtzio tokatu zaizkion pertsonagati bizitzantan, beharrezkoak diela, eta batzutan, jende asko hortara oso destinatu egon dela, eta ez duela beste aukerarik izan, ez? Eta nik, nire Capricorniotasunetik hitz egiten dut, ez, txiki-txikitatik, edo gaztetan, peti paper hori, ez, kuadrillako, hori ez, fundamentua zuena, edo kuadrillan desfasatzen nahi zienian, hor jartzen zuena nota de kordura pixka bat, ez, edo ez zerbait egin behar, eta benga izaro zuk antolatuko duzu, zuk planifikatuko duzu, orduan, pixka bat bai, ez, nola esaten da, como romper una lanza en favor de las Capricornio, batzutan, nahiko, ez gaizki ikusiak, baina, badu batzutan fama bat Capricorniok, ez, eta, beharrezkoa dela, norbaitek bete behar duela paper hori, eta ez dela izaten nahi erresa ez da, ez, paper hori betetzea, eta gero falta zaigunean, ez, askok, gerora ere ni jaso dut, ez, Capricornio energia pila gustatzen zaite, zenik ez dut, eta nahi falta zaiten hori, baduzutenok, ongi, baina, betikoa, roskaz pasa gabe, ez, roskaz pasa, eta, energia hori oso zorrotza, eta oso epailea, eta oso reprimitzailea izan daiteke, ez. Oso ondo izan, no? Takitaran zerbait gehiago daukagun guain etorri zait, gomendioetan ere, lehen aipatu duzun, pixkat ez, Capricornio osasun gaiekin lotuta, artikulazioak eta bidena, etorri zait, baina niko ointxe eskatu berri dut, Ringanako Move kapsulak, oso notortu diela, artikulazio, kolageno, olako gauzuzitako, baita, antiinflamatorio natural bezala lan egiten dute, nik batzutan artikulazioz aparte, buruko minentzako eta olare bai hartzen ditut, hauek kapsula naturalak izango liake. Eta gero esan dezuna, azaleko zea horiek ez, dala azkenen Capricornio kanporatzen da noi eta askotan azaleko
gauzetatik ere ikusi daitekela, eta oinak eba bizkat, ez, Capricornio horren eta estruktura sustrai horren ba, titular izan da, futbal made bai da, barrenganatxak daukan, balsamo krema zoragarri bat, hankatakota oso ondo juten dana, baino azalean orokorren irritazioetako, herpesetako eta bestelako gauzetako oso ondo juten da. Zauria izan gabe, irritazioa beti ere odola eduki gabe, baino oinetan bai, lur falta hori da honen, masajetxo batekin eman, eta gaina usaiona zabaltzen du, freskura hori ematen du, eta lur hartzeko ere bai oso egokik zaten die. Bai, hoi da. Bai, balearan eta herringana produktu hauek, bueno, komentatzea ez dendetan eta ez dituzte saltzen, hori distribuidore bitartez eta zuk tailerrak eta ere ematen ibiltzezea, badaukazu aurrikusita Laster tailerren bat? Urtarrileko hendik data jarri gabe dauket, batzuk bai ditutela bai 3 pertsonen arteko, banakako bai, baina hola urtarrila ibe dago hendika, festa bontarten olioena bai, itzartakago, baina kosmetikakoa hendik ez dut zehaztu. Edozein kasutan batek interesa aukizkeo berdina, zure perfile WhatsAppen, Instagrameko perfiletik edo zurekin kontaktun jarri eta horri izan nahi ez, aran urrengo tailerrerako kontuan eukini eta abisatuko norbait nahi bailu ez, zerrenda preferente hortan edo ego. Oida, lasai datze, hauke doaineko saioak izaten die, edo zingo mendio behar badezu ere, idatzi bai kosmetika aldetik, suplementazio natural aldetikan, edo olio esentzialen aldetikan, bai izaroita baini norbaitek bat aierroietan egondako jendea da igualengoa, ze aurretikan batzuke bai indikegu, eta nahiago badezu zerbait konkretuagoa zuen momentuko egoera bizitzen aizeaten bai Capricornio edo bai bestelako zerbait behar izan badezu ere, beti bezala, jarri gukin harremanetan eta biltuko dugu. Eta geho gaina, orain, Capricornio denboraldian hasieran gaude, Gabonak hortxe, Gabonetan gaude, eta horren fokatzea, baina Capricornio denboraldiak iraungo duela, buru zain naiz, urtarrilaren 21ean, bilatuko batean, noiz aldatzen da, euskila. Azkilen haitu zela esaten ez, emeretzio goi eta bat eta bi. Emeretzi hoi da, aurten, 2026an, eguzkia Akuarion sartuko da urtarrilaren 19an. Orduan, klaro, urtarrilaren 19 arte hor Gabonen ondoren hoi daukagu eta badakigu Gabonen ondoren horretan ebai jendea Capricornioren orduan bizitzen dugu gehiago igualez. Capricornioren restrikzioik ez, alde batetikan la famosa cuesta de enero esaten dana, badiru aldetik ez, alako despilfarroin ondoren, jende urtarrilan, badiru kontuetan, horrez pixkat, gehiago behiratzen, eta baita ere, Gabonen ondorengo dieta famatuko edo, pixka jendia likadura eta pixkat azten dela norbeai behi da, eta zaintzen, eta honetako excesoin ondoren, horretarako pixka bat autozaintza. Horretarako ere, ringanatik eta badaudela, produktu bereziak, ez? Batez ere estomago kontuentzat, eta gehiagi pasain balin bagea janari kontutan, hor badaudela ere, bai, ez? Aran, digest eta olako... Hoi, Sagitario denboraldean aipatu genitula nik hortxe ditut egun hauetako nik nire gaiekin beti laguntzen diate, azkenen, nahiz eta garbi jama beti, ez? Ja ateratzegean pixka egunero hortatikan, edo geixo jaten badeu, eta askotan guztua gaude, baina gero ez sentitzen dugu, edo kanpon gehiago jaten bagea, hoi digez kapsulak, eta gero dea ere oso garbik eta urakin astuta hartzen dian garbiketa produktua da, eta nik egun hauetan hartu dut pixka lehenago, edo nahiz egun batzuk hartzen, beharrurlako lapiskat nire mugimendu ikuskate sentitzen ditutenen, eta... Eta badakigulako denok, errege buelta hortatikan, denok hasten gehala, ez, garbiketa prozesutan, eta zaintzen, eta kirolaiten asko, eta kirolaite hortan, zainduin beharrez, ez zurrak eta giharrak, eta horre ere badauzkagula gure
gomendio, edo bueno, guk erabiltzen ditugun gure autozaintzarako erabiltzen duguna, Aranek eta biok beti, guri ondo funtzionatzen duguna, hoxe, zuei kontatu nahi dizuegu, ez? Eta kirol aldetik bai, aipatu dezulako giharrak eta la, baina, bueno, ringana beake, badauzka, kiroleko gama konkretu bat, bai, puxak, proteina, endurantza, nagoetek interesa baldin badu, beste gabe, idatzi, baina esan dezuna kirolekoa, hor kiroldegi sarreratan edala, urtarria hasierako kotxe pilaketa izatea, benetan harrigarria lehenengo aste horietan, edo urtarria bukaera arte behintzat. Bai, urrengo denboraldia, akuario denboraldiakin etorriko gea, eguzkia akuarion urtarriaren 19an sartzen bada, ez dugu data jarri, baina, bueno, buelta hartan izango da seguru aski, eta justu gantxe kontuatu naiz, eta bazpare, nire Capricorniotasunetik konfirmatuko dut, eszelentziz dena ongi esatea. Urtarriaren 19 hau, astelena da, eta 1, 2, 3, bai, hoi da, astelen honi, kuriositatez bezala, deitze zaio Blue Monday uste dut. Eta esaten da dela urteko egunik tristeena. Eta hau izaten da, urtea hasi eta 3. astelen horretan, konturatzen gehala urte hasierako proposituak jarritakoak ja bertan bere eroi diela, eta ez gehala kaso egiten nahi, orduan egun nahiko tristia eta goibela izaten omen da. Bueno, gu akuarioren indar eta energia berriztatzaileak interriko gea, eta pixkatan gora jarriko dugu mito hori, edo bueno, gure proposamenekin etorriko gea akuario denboraldi horretan, ezta? Eta nire proposamena beti urte hasierako egiala aipatu, bueno, Capricornio denboraldian gaude, ja, ez? Esan duzu, igande sartu ginen, orduan, bueno, ez daukegula zertan urte hasiera horta itxoin beharrikan, ja, asmo batzuk eta balima gabiltza, ez? 23 gaude, 7-8 egun ditugu hendikan 2025 urtea bukatzeko, eta, bueno, martxan jartzea ditugun plangintza horiek lur hartzen has daitezke, nahiko bagenu. Bai, baina aurten daukagun super Capricornio estelium horrekin, aprobetxatzeko aukera paregabea. Bale, ara, ustet hemen ez da hola, ni bintzat, esan da gatu alarena, ez da? Bai, eta ez behidaik naiz, hemen ez dakit, txatian baten. Bai, nik ez dut ikusi, bai. Nik ez da ezer, ez dut uste. Eta norbait jai baldin bada, sentitze deu, nahiko berri jagea arantabillo kontan, pixkanak aik eatrokioak harrapatzen, baina ja bastante gure bigarren zuzeneko YouTube emisioa egiteko gai izan gala, gure hasi geha gure eszelentzian, Capricornio denboraldienekin batea. Eta jozin zalantza, bakizu WhatsAppa ez bakatu Instagrameko kontua zeruan bezala lurrean ere, urrengo denboraldiako nahi badezu, edo denboraldi hontan zehar bazuen esperientziak eta partekatu, edo korreo bate bai dauko gure e-mailean, dala zeruan bezala lurrean ere abildua gmail.com, lasai bidali, Eskorpio denboraldin jaso genitun, Sagitarioan ere partekatik eutzen gauza, beraz, jarraitu zuen proposamen, esperientzi, gomendio, eta iruzkinak bai, saio hauen ingurune bai, ongi etorrea izango ja. Hoi da. Eta nola esaten dute, YouTuber guztiek, arpidetu zaitez, eman klik kampanitari, eta nahi izugarrizko lotxa, emate jaten gauza guzti hori denak, baina badirudi, geroz eta arpidedun gehiago, YouTube gure kanalare bai geroz eta gehiago promozionatzeula, eta, bueno, pues hola, jende gehiago gana iritsiko gotegean. Capricorniotasun hortatik hoi bultzatu harko dugu eta ambizio, ez nola gure jokaro. Nire azten dute birgotik lotxa bat emate gauzoek esatia, baina bai, arpidetu, eman kampanita, eta eman like, eta lako gauzak. Oso ondo izaro, akuario denboraldin elkarrikusko du barriz. Bai, ondo bukatu urtia, eta hobeto hasi hurrengoa, eta esaten dien gauza guzti hauek.
Eta Oso gure ondo, bueno, ikusle agur. guztiei bai, ba, Eskerrik asko. eskerrik asko eta ondo bukatu guztia. Urren arte. Aio! Agur.